Zaxe, pasantik adete! Pasa horria! Noiz asizten den hartzain zu, Patxi? Ne, aspaldi. Ja urte asko? Bauzka, jo baino lehen hori hartzai binitzen, ne, osabake. Bai. Asi, eskola baino gehi hartzai binitzen, hau. Eta gero, ne kontu asintzen, soldatzkat itorrintzen. Soldatzkat itorritagoen zaure kontua? Bai. Da, beti bilizan ben zehamain guruan, ez da? Bai, zehama eta, bueno, guain seguran da hori bitzen. Lehen goti zerainen da seguran da horretu intzen. Guain seguran nahi, ba. Bai. Ola bitzen, lehen horretik erretzen atamastrein, hor zerain, eo izan lehen da, gero antzula, humertzen hori hartegi. Hane erbintzen, da nahi. Eta, zen buz hartzen za, gorra alabatxe? Goxe gorra. Gauza ez dut egiten da. Arkumeare, guaino itamarrotuko pezioan da. Bai, gehiu ditut, guain zen baitu, sei dut, guain bosten arki bajakoa, hasi que... Pero, juten za urbia eta juten za patxi edo? Ez. Beunde noten gabe. Beunde. Altzanein, Juana Martian. Ok, ez da, jaiek, biarre, jone behar. Jaiene, torrin behar da, beste lanak egin behar da, taneta. Eta. Hau, Nasi behi! Zaitu zu, larrea saldu orduan ez da? Ba, jo, si, gogo gai, larre egiteko, hop, urtetan egiten gaitzen leku, leku jakinek, bestatu dugu gutxu, eta gu, nik hau, eta bestatu dugu. Zer, ja, itzen da, zaudute, baserritarrakin, jendearekin, da, ja, hartzeko. Ba, urtetan. Hori bomba jarri zioten, eta akordatzen naiz, gauean, ba, bomba hori, gure aitzen jarri bare hemen da, Jose, zertzen hori. Hots hori esan nionan, aitai, banekin bomba matzen gozala gaino. Ba, ez zaitzikatu, juntzaitzatzea hori da. Odoi zartara bat, Olagon bat, kamionen batean, erruetan batean, rebentoia hola izango zen, da, guaizea, niko doizartare bak, eta aspalien zer dan da zen, untzaiz, hori bombea zen, da, zaki, zumalakarregi jarri diren, zenei jarri diren, baina, kanpon ibiliko dieta, ez da urte behar etxetik gauean, eta, zer da taurrengo goizen, Juanito Telleria, bebegiz gorakoa, aiden bota, eta lurre jozonen, busto horiek izaten dira, uekok. Da bronze hori, nintzaino, hau dana txegituta. Dana txegituta, galditutan. Eta, bueltan, karan sol musika. Zan dute, krabe del sol. Osea, que toda la... Esto... Musika, buelta guzintzeuken horrek, karan sol. Urare, korxetek eta pentagramak eta denak. Jota banauta kompletamente. Inugua izan, ti? Iri galtzen nire inugua izela izesatun dut, gabe. Jode, zehama jaio da, zehamarra. Zehamarra beti. Hombre, hostia, hori... Nire zehamarra atope. Atope. Bizi ginean, Olaberrin. Olaberrin, oita bin. Antzeoan fabrika zarra, antzea frente-frente. Zizekolatzen nola harrapatzen duan hankeizak. Sebastian ez etxe. Bai. Da, otiak horrek egin zean. Gure, bosteru metro entaka eta bosteru metro iaia harrapo. Ez ez. Altamia jote altzen duten harrapatzea? Baita ere. Kristo mildurra zakun, nela, la? Jo, bai. Ostia. Da, otia, altamikoi. Maria eta, haka harrapa guzkio, esatzen zean, mutuak kantzuntzio eta nipin eta... Ez gari, ez egide hori, eh? Hori egide, baina hori izan zean beran, eh? Hori izan zean konfiterin. Hori konfiterin jontzen zuen. Bazaren keizak, da zeban, itxita dena, itxita zioan. Bolo, koizio edek, harrapatzen ezi gaitu, eta anzetortzeak Maria eta bestia, eta horik entera horrez, nik salto inean, arrolatik, eta han sarea zioan, ez daik, sarea. Eta ezkerak egin hon, saretik anpore inean salto. Arrolatik bera inge behar gendu, nire amunitzean, baina salto inean ikusi inean da, han harrapatik, da, jo nian nola sarea eta kasualia, beste aldera eta, bueno, sarbonitzean. Baina bestea hartu dit, narru izini bini, narru izini, ez kantzotzi dutan, eh? Eta egurre emani, baina eman. Ez, meli ez, melik hankaintzian, joan usi ere bai hankaintzian, han edo zituen, ez baina egurkatzen, Arakama, Antoni Urtazpi,